Uxu eta sustrai, zuek biak, gaur gauean ligatzera atera zarete. Bakoitzak badauka bere estrategia. Sustrai, erromantiko bilintztar azaltzen da. Uxue berriz, makarra zakarra. Tabernako barran, Iñaki dago, eta batek alde batetik, besteak bestetik, inguratua daukazue. Ea nork ligatzen duen nork. Aze baron bandia, iskina horretan, hori adinarekin, ez dago zorretan, puntako aizkeran, jarreran, arretan, gaua pasan nahi nuke, bere kiskurretan. Larai, laralai, laralai, bere kiskurretan. Zuk ez dakizu ezer, aparta, aparta, hainbeste hitz melosoz, melosoz, horrelako lata. Orekak ipintzen du, arrakastan marka, sorgin bat behar dezu, onona zerata. Larai, lararai, lararai, onona zerata. Hau da, hau komedia, hau erretratoa. Batek zakarkeria, besteak taktoa. Batek helduta tira, besteak kuartoa. Egainari ez neri baietz infartoa. Larai, lararai, lararai, baietz infartoa. Nere hitz xamurrenak zure bihotzera, joan dira ta bueltan hor datoz atzera. Egan joango gara usoen antzera, aizun ere kontxesi izango altzera. Larai, laralai, laralai, izango altzera. Ene ze guapo zauden, alkandora horrekin, benetan saiatu naiz, lasai egon nendin. Botoi bat soltau dizut begiradarekin, eta zuk nahi baduzu besteak hortzekin. Larai, lararai, lararai, besteak hortzekin. Kontxe ziren planean ez nago ohituta, naizta sustrai erroa izan leiken mauka. Honek boto jaskatu begiez hartuta, urrutiko mandoa ere berar dauka. Larai, lararai, lararai, ere berak dauka. Zuetzara mandoa, biba guapo, biba. Maria Kristinara joan gaitezen dida. Han suiteko balkoira eingo dugu jira, eta egongo gara izarrei begira.
larai, laralai, laralai, izarrei begira. Jada aspertu dezu, sustraize arraio, barkatu formalegi, ezpanintzen jaio, ileari begira nago desoslaio, lehen lixo-lixo zeukan oain kiskurtu zaio, larai, lararai, lararai, oain kiskurtu zaio. Dana ez zait kiskurtu, dana ez dut lasaio. Ni ere aragizko nola nintzan jaio. Guapoka aitu zaizkit araze arraio, ez ditxu ez aldaukazu olako gai gehio. Larai, lararai, lararai, olako gai gehio. Naiz nintzen romantiko, ta puntaren punta. Makarra izan nadin, ta aldatu luka. Dezidituko alzera, ja Iñaki puta. Eako botante bat ematen dezuta. Larai, laralai, laralai, ematen dezuta. Oraintxe zuzendu da gizonako olpera, romantikoa ere punta bat atera. Zertako egin behar bakarran aukera, enrollatu gaitezen hirurok batera. Larai, lararai, lararai, hirurok batera. Ez naiz ba eakoa, ispaster antzea. Gure sustraiek dute olako trantzea. Obedetu xueren bideai eltzea. Goazen batera irurok jatrik bat sartzea. Larai, lararai, lararai, jatrik bat sartzea.